Eta Lisa Sotorrekin azpeiti aldera Juan Baino lehenago aurrena eskoititi gure datorri ban, Garzia! Ufa, ni oso meloi zalien naiz, ba? Ze gustatzen zaizu? Nei, sandia gexo gustatzen zait, ba? Iban, barkatu. Akaso sandiek ez angurria. Angurria, angurria. Ze boli jeitze angurria, angurria, angurria. Bueno, pixkan mazuko zikeroako, bale? Angurria, kuadrilla, kuadrilla, kuadrilla kontu bat, daiz ez gaur zuei ezan. Bizitza honetan gauz asko, guk aukera gehiago, jau, eh? Baina, bada, gauz bat, nik aukera de bizitzan, apozik bizitzie, gure kasatortzie gauero, eta bar, eta bar. Bueno, zuk ere, nahi dut. Bai, bueno, bai. Baina bada... Horren atzean jende gehiago ere badago. Ez da, gure kasara joan nahi dut edan, nago. Dara gustatzen zaten, edara gete bego. Asuntu eda, aurpegi xa dibidez guk estu aukeratzen. Aurpegi xa da, tokauk jezako, takitxo. Horrekin bizi berdezu, bukara arte. Eta zuei, kuadrilla, bikote, irukote, bueno, zeatenak, gustago ez zizten beste bat ematen arpexe ukitzie. Oia guztua zaudete zuen arpexek. Oituta, hobe. Bai, ez da, ja, unte asko. Ez aguna, bai, oia. Bai, amazik unte. Goizero geiki eta pixa egin aurretik ikusten dugun lehen da biziko arpegia da. Guztua horrek ere. Imaginatu beste norbait, egun batean geiki eta, oh, nor da hori? Ez. Zerki polikin dezu nulein. Alare, gaur kontan nahi izan dut kale erten, eta nire aurpexe ni oso guztua nore arpexekin. Pixketu guel, hola, zin, zein zema zan, nola esatea, istua guau. Pixkatan zabaukea, Zestea, badauket. Ibanek eta... Ba, ikusi, itzein zuk, Iban, da nik ingoet mimik play bakonekin. Bueno, a ber, pixketa hau zehau da. Itzein zuk. Bala, bueno, kuadrilla, bakaur kontan, erten dut kalea, eta nire aurpegixe, nahi izan dut aldau, beste aurpegi batzukin. Eta hausi izan da, ba, emaitze. Rat, rit, rat. Ratuero kuadrilla. Hemen txago de kali eka horkontan zertako eta badakit nera arpexe poliki dela, baina horkontan aurpexe aldauna gizenet kaletik aurkitzik duten hainbat kartel eo pertsonakin. Ze pasauko otea, ze lortuko otez, ze gertauko otea hemen auskalo. Bueno, kuadrilla, aurkit judez lehenengo aurpegixe. Kafearekin zorion txua naiz. Kaixo lagunok. Kapsula baten nahi duzu, eh? Bueno, ba, beste aurpegi batea aurkitu dut. Hola, ma! Txiste bat kontatuko dizuet. Mutil bat, han txikia zen, kanika bat hartu zuenean esan zuela. Oh, mundua nirea da! Kuadrilla, topau dut aurkitu dut beste aurpegi bat. Adi. Bueno, baten faltan hiru. Bat, bita hiru. Erdiko hartuko ez, bale? Aizue, jakaso emango dizuet bueltatxo bat, nire autoan. No, momentu etxe bat. Izte bat kontatuko dizuet eta, adi. Baselbeni bilako, eta lagu bat egaletu zioan besteari. Kaizu, zertan ari zara. Eta besteak erantzun zion. Karta bat idazten ari da. Eta besteak aletu zion. Baina zer gain gari zara. Karta bat idazten ari botel. Eta besteak erantzun zion. Nire lagunak ez dakielako. Azkar irakurtzen. Ama. Zer hona.